Atxalden danoi, eta ongi etorri Damusa Teknik 40.000 probako dortsal edo zozketa dortsalaren zozketa ekitaldia. Aurreko asten, azaron 5-tik 11 izan dugu izena emateko aukera, eta gaur ingo da, bi probetako zozketa. 1.424 pertsonek eman dute bi proben arten, 15.000-en 1.108 partaidek izena eman due, horietatik 850 gizonezko eta 258 emakumezko. Eta aldiz, proba luzen, 40.000-en 816 izen emate orokorri izan ditugu, eta aurki ikusiko dugu, zein dien datorren urteko maiatzan 9 hemen izango dituguna parte hartzen. Eta zozketa gardena izan dadin, Idurre Zabaleta eta Jon Oteiza udaleko ordezkari ditugu, eta banan jungo gea proba bakoitzeko zozketa egiten, lehenengo eta behin ingo dugu 40.000-eko zozketa orokorra, jarraian 15.000-eko emakumezkoen zozketa, eta amaitzeko 15.000 probako gizonezkoen zozketa. Zerrendak argitaratu daude, bakoitza zenbaki badauke, eta zerrenda amaiera iristen baldin bada zenbaki hori, berriz ere, batetik aurre hasiko da kontatzen, tokatuan zenbaki arte edo, dortsal kopuruk amaitu arte. Gogorauko dugu proba bakoitzen zenbat dortsal dauden, 40.000-en 550 dortsal daude, eta gero 15.000-en aurten ingo dana da, edo datorren urtea behi da. Ingo dan berritasune da, lasterketa parekide bat antolauko dela. Hau da, lasterkarin erdik emakumezko izango die, eta beste erdik gizonezko. Orduan emakumezkontzako 200 dortsal egongo die, eta gizonezkontzako beste horren beste 200. Eta, pixkanaka, hasiko gea zozketekin, 40.000-eko proba orokorreko zozketa ingo dugu, hortako kutxan sartuko ditugu dortsal zenbaki guztik. Gogorako dugu proba honetan 816 pertsonak eman dutela izena, eta 550 dortsal daudela, beraz, erdik baino gehiago, 800 izango die. 40.000 probak datorren urtean 5. edizioa osatuko do, eta pixkanaka zenbaki guzti garrun daudenen tapa jarriko dugu. Astindu bat eman, ondo hasteko denak, eta zenbaki bakarra aterako dugu, eta hortik aurrea jungo gea kontatzen zorte izan dutena zein dien jakiteko. Eskuin uxontia, Jon Oteiza, udaleko ordezkaria, hortxe, zenbaki atera da, 313, 313. 313 dortsal zenbakitik aurre hasiko da 40.000 probako dortsal kontaketa, eta hortik aurre 313tik hasi eta 550 dortsal izango die, datorren urtean parte hartzen izango ditugunak. Jarraituko dugu, 15.000 probako partaideekin, kasu honetan emakumezkoen zozketa egingo dugu, esan bezala proba parekide izango da, eta 200 emakumezko izango ditugu bertan parte hartzen. Berreunda 258 emakumezko izen eman dute, 200ek izango dute korrik egiteko aukera, beraz, gutxi batzu tamalez, kanpoan geldituko die. 15.000 probako emakumezkoen dortsala ondorengo zenbakekin hasiko da. 1, 3, 3, 153. 153tik aurrea, kontatzen hasiko da 200 zenbaki, partaide kopurue pasako danez, berriz ere, batetik aurre hasiko da kontatzen, 200 dortsal horiek bete arte. Zozketa ingo dugu, 15.000 proban, baita 200 dortsal egongo die, eta partaidek asko die 800 eta 250. Beraz, izen eman dutenen laurdena baino gutxixiok, izango dute zortea datorren urten 15.000 proban parte hartzeko gizonezkotan. Ikusiko dugu, ze zenbakitik aurrea izango dien zortedunek.
zortzi bat zazpi, 817 zenbakitik aurre hasiko gara kontatzen, 850 daude izen eman da, beraz, batetik aurrea jarraituko duen 200 txoloiek osatu arte. Eta, bueno, ja zozkateina, gogorako diogu partaide hori edo